Nire lana pixkat nazio gatazkari Euskal Herriko finaletan eman izan zaion trataera edo aztertzea da. 2001-etik 2017-ra bitarteko finalak hartu ditut lagin moduan, iruditzen zitzaidalako eraldaketa aro bizi bat zela eta esangura handia zuela zehazki gai horrekiko, ez? Ikerketa kuantitatiboaren partea azaldu dut batez ere gaurko hitzaldian. Neurketa bat egin dut, final guztien entzunaldiak egin ditut, ustuketa bat eman dut, interesatzen zitzaizkidan elementuak edo aukeratzeko, eta ondoren grafikoak edo egin ditut elementu horiekin, ez? Baina esaten ditut kuantitatibokin neurtu ditut oraingoz. Eta datu esanguratsuak atera dira, grafikoak, urtetik urtera zenbat aldatu izan den, bai kopuruetan batez ere. Orain egin behar dudana edo da ikerketa kualitatibo bat, horrekin guztiarekin, material horrekin, eta pixkat azalduko dut gai hori tratatzerakoan bertsolariek eta gaietan eta eman dioten nolakotasuna, ez? Marko teoriko bat behar dut horretarako eta hori da horrenantzean geratzen zaidan lana.